Gaur egun, emakumeren presentzia handiagoa da eta orekatuagoa da, biztanlearen erdia zarete. Estereotipak bereziki fizikoek ondino presentzia dute, badirudi hoiekin amaitu nahi dela, baina hor jarraitzen dute. Euskal literaturak eskaintzen dituen ereduak gerotan hitzagoak dira, ondino igualez parekideak, baina niretzako ba, hori, ikusi dugu emakumea gero eta aktiboagoa dela, gero eta ausartagoa, datu hauetan ez duzu ikusi, baina tesian behi egertzea, eta jakintzuagoa dela. Koloren kasuan, ba, urdinan ikusi dugu nola irauli den, kolore arrozan ondino iraulketa hori ez da eman, eta ba, gizonen langak angitzagoak eta garrantzitsuagoak direla.